Arratsaldeon, gaurkoan lehen esan bezala, Eduardo Santos Podemos Nafarroako idazkari nagusiarekin mintzatuko gara, hauteskundeen emaitzei buruz. Kaixo, Eduardo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon, bai. Zer moduz? Ongi, bai. Primeran, hasiko gara, nahi baduzu? Hasi, nahi duzunean. Hauteskundeak pasa dira, emaitzak hor daude, errepasatuko ditugu pixka bat jende jakiteko, Navarra sumako gehi eserleku lortu ditu, PSNek 11, gero dago 9 eserlekurekin, EH Bilduk 7, Podemosek 2 eserleku lortu ditu, eta azkenik izquierda ezkerrak eserleku bakarra lortu du. Pasa den hauteskundeetan, 2005etan, 7 eserleku lortu zen dituzten parlamentuan, eta dengoan 2 bakarrik. Hasiko gara orduan, aldetzen, zeintzuk dira edo uste duzu direla emaitzagoen arrazoi nagusiak? Bueno, lehenik eta behin, esan bezala, autokritika egitea da. Eta autokritika ez da bestei kritika bat egitea, baizik eta geure burua autokritika bat, ez? Nik uste dut oso emaitza txarrak direla, hasteko, ez? Partio batentzat 7tik 2 pasatzea ezin da eskutatu, nolabait porrota dela, eta porrota da, guk ez dakigu esplikatzen zer egin nahi genuen, eta kasu honetan ez dugu esplikatzen nola egin nahi genuen, eta ez dugu konbentzitu jendeari solventea ginela, ez? Nolabait, gai ginen, esplikatzen ari ginen programa aurrera ateratzeko instituzioetan. Zergatikan oso iruditxarra eman dugulakot, oso iruditxarra. Nik esaten dut, eta gaizki esplikatu da, transfugismo kasu larri bat izan dugula parlamentuan. Guri dagokigu hori, zeren guk zerrendetan sartu genituen 4 pertsonoiek, baina demokraziari dagokion gauza bat da, baita ere, zeren hori ikusi egin dugu, nola medioek ez dute ongi gure aburuz esplikatu. Zagartatzen ari zen, barneko gatazka besterik etzela bazirudien momentu batean, ez? Eta bertzaldetikan ikusi egin dugu nola batzutan demokrazia ahula da, ez? Nola funtzionatzen den parlamentu bat, nola arautzen duen parlamentuaren funtzionamendua, kasu honetan erreglamendua, utxunez beteriko erreglamendu bat, ez? Baina izan da oso larria, oso kezkatzeko modukoa, guretzat oso kaltegarria, orokorrean jendeak nazkatu da gutaz, jendeak beti arrazoia dauka, eta horregatikan izan dugu galera bat. Bertzaldetikan badaude bertzarrazoi batzuk, ez? Inguru testuarekin lotuta direnak, ez? Alde batetikan nola PSOEk orokorrean aurreratu egin zituen hauteskunde orokorrak, pentsatuz beraientzat ongi izango zela, haiek errentabilizatu egin dute guk bultzaturiko zentsura mozioan hor nintzen, ez? Eta gobernu politori, eta azken finean ongi joan zaie, ez? Uina oso altua izan da, eta PSN-en mesedetarako izan da. Gure botuen kopuru handi bat PSN-era joan da. PSN-ek, kanpainan guztian zehar, zin egin du, nolabait, beste gobernu bat osatuko lukela, eta promesa horrekin, nolabait, oso emaitza onak atera egin ditu. Eta orain, kudeatu behar da, dena hori. Eta hor dago, ez? Nik ez dakit erantzuten dudan ongi orokorrean gertatu egin den, baina barneko mugimenduak hasteko eta kanpoko inguru testuak sortu egin ditu emaitza guzti horiek, ez? Esan duzu, uste duzutela, PSN-era bidatu direla boto... Maila handi batean, bai. Kontaketa egiten baldin bada, noski, badago nolabait, guri bozkatuko luken jendea PSN-eri eman diola botua. Eta laukoak ez du jaso. Hori beste hausnarketa bat da. Ez dut esaten arrazoia bat denik, baina hausnartzeko modukoa da, baita ere. Laukoarekin jarraituz, laukoak uste duzu edo esango zenuke
Basaden maiatzeko hauteskundetara koalizioan aurkeztu behar izango zela, adibidez UPNek Ciudadanos eta PPrekin jarritutako koalizio ideia ikusita? Begira, asko kritikatu egin dugu Navarra suma hori. Gehiketa da oso arraroa ideologikoki. Alde batetikan dago UPN, betiko UPN, ederki ezagutzen dugun UPN, nolabait ahots batekin esaten duela gauza bat hemen eta bertze gauza bat Madrilen, eta ez du inolako problemarik PPren politika kaltegarriak sustengatzeko, eta austerizidioa, eta dena hori, ez? Bertze aldetikan dago PP, oraingo PP. Oraingo PP ez da Mariano Rajoyren PP-a, beste PP bat. Ultraeskuinarekin jolasten duen PP bat, nolabait, bueltatzen ari dena, akordio, demokraziak eraiki duen akordio erraldoi horretan, baina aurreago, ez? Nolabait, eta beste aldetikan dago Ciudadanos Nafarroaren estatusen etxaia amorratua da. Azken finean, haiek esaten dutena, Nafarroako gobernua bertan bera utzi behar dugu, foralidadea zer den ez dute ulertzen, ez dute ulertu nahi, ez dute ezer jakin nahi horrekin, eta barneko arazoak izango dituzte horrekin. Bertze gauza da, nola gehitu egin dituzte boto batzuk, esan ez, hemen badago alternatiba bat, haien buruetan, edo nazionalismoa edo gu, eta bildu egin dituzte, Nafarroan eskuindar diren boto guztiak, zina horrekin. Kostea zein da, barneko inkoherentzia hori, baina hori ikusiko dugu epe ertain edo luze batean. Hauteskundetara, zu joan zaitezke polarizatzen horrekin eta esan ez, ni naiz alternatiba. Nik ez dut uste hain maitza honik atera egin dituzten. Azken finean UPNek bakarrik inoren laguntzarik gabe ateratzen zituen 23, 30 piko, gero zegoen igual CDN, gero zegoen igual, baina horrela, orain guztiok elkartuta 20. Gora bat da, termino absolutuetan, baina relatiboetan ez hainbertze. Zure bigarren galdera da, laukoaren ikuspuntutik posiblea izango zen koalizio bat egitea ez. Oso ezberdinak gara. Oso ezberdinak gara. Gu defendatu egin genuena, duela 4 urte, da hori, gure bertuten bat zela ezberdinen arteko akordio batera ailegatzea. Baina akordio batera ailegatzeko bakoitzak eutsi behar du bere jarrera, bere nortasuna, bere kriterio propioa, ez? Zen bestela, abiapuntua desegiten da. Eta hori izan da gure bertute, baina jendeari esaten baldin badiogu, guztiok elkarrekin joanen garela, hor definitu beharko genuke zer garen, ez? Eta zer garen honetan, segurazki ikuspuntu askoz ere desberdinak izango ditugu gu geroak edo bildu edo izquierda-esquerrak, ez? Eta gehiketa batzuk ez dute gehitzen. Ez da sinesgarria. Vale. Ja Podemosekin jarraituz, emaitzak ikusita, asanblada orokorra egingo zenukete alderdiaren egora aztertzeko eta baseekin hitz egiteko? Baseekin beti izan behar da lotura iraunkor bat. Bestela, gertatzen dena politikan dagoela elite bat, hortikan, eta militanteak eta basea bestaletikan, eta ez zaizu heltzen nolabait kalean, benetan, sentitzen, hitz egiten, edo bihotzaekin egiten dena. Hori ezinbestekoa da. Gero bertze gauza bat da, ze barneko hausnarketa egin behar den. Hausnarketa egin behar da lehenik eta behin organoetan, eta gero horren ondorioz atera behar dira ondorioak. Baina baita ere, demorak politikan oso importanteak dira. Momentu honetan non gaude. Emaitzak eman dira, oso emaitza txarrak, egin behar da nolabait hausnarketa bat, baina egiten baldin badugu nolabait orain barneko eztabaida hori
ahazten ari gara oso gauza importante bat, da, hauteskundeak ez direla gureak. Gizartearenak dira, eta gizarteak eman digu konfiantza gutxiago, baina konfiantza bat. Ze konfiantza izan da hori? Orain burua jarri behar dugula politikan eta instituzioetan esateko. Hau konpondu behar da, eta egin behar da. Eta hori izan behar da gure helburua. Hori eginda, gure hitza beteta, gero, igual, barneko hausnarketa egin beharko da. Eta horretarako tresnak ere baditugu. Igual, tresna horietariko bat izan daiteke asanblada bat, baina orain ez da momentua. Egiten baldin badugu orain asanblada bat, horrek izan nahi du energia guztiak eta gure eginbide guztia izango dela gure kontuetan sarturik. Eta hori izango zen gizarteari iruzur bat egitea, oraintxe bertan. Zen gizartearen galderak orain da, egin dira, gobernu bat osatuko da, noren artean, ze programarekin nola gauzatuko da, nola kontrolatuko da, nola bermatuko da. Eta dena horri erantzuna emateko, hor izan behar dugu. Gaurkotasunarekin pixka bat jarraituz, gaur hasi dira lehen elkarrizketak, PSN-ekin, eta gaur bilduko dira Gero Abairekin. Bihar bilduko dira zuekin, ezta? Bai. Elkarrizketa hauek, ikusita nola ikusten duzue panorama, edo nola petzen duzute joango dira elkarrizketak? Nik uste dut lehenik eta behin izan behar garela errealistak, ez? Podemos aldugu bi eserlekutxu. 50 dira, Nafarroako Parlamentuan, eta horietarik bi ditugu. Bi eserleku horiekin definitu behar dugu jarrera politiko bat. Gure lehenengo jarrera da, edo gure lehentasuna, Navarra Suma agintean ez izatea, gobernu batean ez izatea. Zen gu ez gaude bat ere ados haiek egin nahi dituzten politikaekin. Bertze batzuekin eraiki dezakegu. Eraiki egin dugu laukoarekin, orain desegiten baldin bada aldaketa hori, bertze gauza bat eraiki behar da, begibistan dago, agian PSN-ren inguruan, saiatuko gara nolabait, 23 eserleku dituen gobernu hori eraikitzen. Lehenik eta behin, konfiantza politiko bat izan behar da. Zuk esan bezala, pasaen 4 urtetan PSN askotan laukoaren kontra aritu egin da eta lauko politikaen kontra bozkatu egin du. Horrek esan nahi du, Geroa bai alde batetikan, edo gu hori izan da eta izquierda hori izan da, nolabait, konpondu beharko da zeo zer. Eta PSN ekarri edo haiek definitu beharko dute zein den beraien jarrera. Bestalde batetikan, esan beharko digute zer nahi duten. Eta horretarako oso importantea da elkarrekin egotia eta hitz egitea. Zen komunikatzen baldin bagara komunikabideen bidez, gaizki. Orduan, gu entzutera joanen gara, jarriko gara mahai horretan, esanen diogu prest gaudela nolabait bidea esploratzeko, eta entzunen dugu. Aber ze proposamena ekartzen diguten eta nola gauzatu nahi duten dena hori. Zen PSN-ari dagokio lidergoa izatea momentu honetan, eta esplikatzea haien partidaren inguruan nola eraiki nahi duten nolabait iraunkortasun edo egonkortasun politikoa. Gaia ez pixka eta aldatuz, lehen hitz egin duzu UPN-ren koalizioari buruz, garela tire dira, hori egia da. Eta komentatu duzu, ideia desberdinen arteko koalizio bat dela. Denok ikusten genuen, adibidez UPN, Ciudadanosekin aliatzea, ez dela ideia oso argia, batez ere Ciudadanosek, zu komentatu duzun bezala, daukan foroen kontrako ideia hori. Hala ere, garela tira dira. Zuk zer uste duzu,
koalizioak baldintzatuko duela guztiz lau urte hauetan egongo den politika, edo beraien artean ere ikamikak egongo direla? Nik uste dut nolabait ute elektorala izan dela, ez? Pixka ongi ateratzeko, igual, boto guztiak ekartzeko, eskuina mobilizatzeko, eta alde hortikan, igual izan da arrakastatsua. Baina epe motzean begiratzen duten politikariak, azken finean, gaizki kudeatzen dituzte gauzak, ez? Zeren azken finean gauza bat da indarra metatzea eta esatea, hogei eserleku. Urrengo galdera da, ze hogei eserleku? Bi Ciudadanosekoak, beste bi PPkoak, gaiago guztiak UPNekoak, baina historian zehar guk ikusi egin dugu nola UPNek, historikoki, eta Miguel Sanzek hori egin zuen, momentu batean ostika bat eman dezake alde batetik zein bestetik, eta esan, PPko bi horiek talde mistora edo no adscritos bezala, ez? Edo Ciudadanosekoak, segun molestatzen zaien ala, ez? Hori da iruzur bat zen, azkenean ikuskatzen duzu indartsua zarela, gero aliantzia bat behar baldin baduzu, bertze partidoarekin eta hola, demagun, PSN-arekin esaten duzu, molestatzen zait PPko bi horiek. Joaten dira, akordio batera llegatzen direla, hori datzeta daukate, Navarra Sumaren akordio horretan, botatzen dituzte eta gauzatzen dute dena hori. Orduan, pentsa ezakegu, ze bozkatu egin duen jendeak. Ze bozkatu egin duen, Navarra Sumak ze programa zekarren, ez? Nola bai. Autogobernuari begira, gizarteari begira, PP-arena, Ciudadanosena, UPN-arena, guztiona, aldakorra izan daiteke momentu batean edo bestean. Hori da, botoak biltzea eta gero botoekin nahi duzuena egitea. Hori da, modu batez edo bestez, iruzurra egitea, baina haiei dagoki esplikatzea, ez? Gaurkotasunari begira, orain entzun izan da barkatu medioetan Ferrazetik, ez dutela ondo ikusi PSNek egingo dituen elkarrizketa hauek, eta igual pentsa dezakegu Ferrazetik beste ideia daukatela Nafarroarako. Adibidez, Navarra Sumari baiezko ematea eta Navarra Sumarekin batera gobernu bat egitea. Zuen ikusten duzu Ferrazen erabaki edo iritzi hori? Nafarroatik ateratzen baldin gara, ikusiko dugu nola estatu mailan tablero askoz ere komplikatuagoa dela, ez? Alde batetik Ferraz dioguna azken finean da Madrilgo boteria eta dena hori, ez? Madrilgo boteriak zertan pentsatzen ari da, nolabait gauzatu behar duela gobernu bat estatu mailan, kongresuan gauza komplikatu bat daukate, zenbait elkargoetan igual Ciudadanosekin akordatu beharko dutela PP-tik, gobernutik ateratzeko, segun ze tokietan, eta irakurketa hori egin behar da orokorrean. Egin behar da orokorrean. Niretzat edo guretzat galdera da. Nafartarrei dagozkion gauzak Nafarroan erabakitzen dire, ala ez? Hor dago galdera. Hor dago galdera. Baina guri ez dagokigu hori erantzutea, bertze batzuei bai. Bertze batzuei dagoki hori erantzutea. Gu bilduko gara, hitz egin dugu, eraikiko dugu konfiantza politiko bat, beharrezkoa baldin bada, jarraituko dugu bidea, baina azkenean galdera hori airean dago eta erantzun behar da. Lehen komentatu duzun bezala, PSN-erekin dakazutela bihar elkarrizketa. Hala ere, komentatu duzu, nola PSN-ek lau urte hauetan lauko gobernua kritikatu du, aski eta zabal, ezagunak dira, hemeroteak daude, bideoak ere, nola zuen politika kritikatu izan du. Orain, emaitzak ikusita, bere ideia da, gobernu progresista moduko bat lideratzea, bai geroa bairekin eta beste erdelderekin. Batzuk bai, besteak ez, ikusiko da.
Zuk nola ikusten duzu iritzi aldaketa hau? Beira, hitzak dira. Azkenean, guk lehenago esaten genuen aldaketa. Eta nire hausnarketa askotan zer da aldaketa. Sedukia izaten duen aldaketa hitzak. Lau partio ezberdinen arteko akordio bat, hori zen aldaketa. Ezberdinen arteko funtzionamendu bat, bakoitzak bere pisuaekin, bere programarekin, eta hori gauzatu egin zen akordio programatiko batean. Zer da progresista? Ikusiko da. Nik esaten dut, PSN-ren inguruan eraiki behar da, nolabait gobernu bat. Baina progresista edo ez dakigu. Gero ikusiko dugu zenmotako politikak egiteko eraiki nahi dugun gobernu hori. Eta hori da bigarren pausua. Lehenengoa da konfiantza egitea, konfiantza politiko bat egitea, zeren zuk esan duzun bezala eta nik esan duan bezala, lehenago PSN kanpoan geratzen zen, elkarrizketa horretan, askotan. Bigarren pausua da zertarako programak mahai gainean ipini eta konparatu eta esan posible alda akordio programatiko bat egitea gure artean eta hori baloratu beharko dugu eta gauzatzen baldin badugu gure kasuan azken hitza asanbladak dauka. Gu kontsulta bat eginen dugu eta esanen diogu. Zer eginen dugu? Bai, ala ez. Eta jendeak izanen du azken hitza. Bai. Ja, honekin jarraituz, komentatu da, bai medioetan eta debateetan, nola gobernu progresista hori, jendeak ezagutzeko, izango litzateke adibidez, PSN-ek buruta, gero abairen botoekin, Podemos eta Ezker Azkarrarekin eta Bilduren abstentziarekin. Ideia hori komentatu da, Navarra Sumaren kontrako alternatiba bezala. Zuek Podemos bezala, gobernu honen ideia alde bozkatuko zenukete edo beste ideia baduko zuten buruan. Bide luzea da. Azken finean, konfiantza politika, akordio programatikoa, gero nola bermatu, jarraipena, hori da gure egin beharra. Bilduk zer eginen duen? Bilduk erabaki beharko. PSN norekin hitz egin nahi duen ala ez? Haiei dagokie. Guk ezin dugu bermatu beste partio batek eginen duenik. Bildu eginen du haiek pentsatzen dutena. Eta PSN-ek esplikatu beharko du zergatikan hitz egiten duen edo ez duen hitz egiten edo nola lortu nahi dituzten botuak. Zen haiek daukate lidergoa hori egiteko, bi eserleku besterik ez ditugu. Gua llegatzen baldin bagara onaino llegatuko gara, eta esanen dugu hemen daude gure bi botu, bi eserleku. Joaten baldin bada aurrera, ongi, ez bada aurrera joaten, bertze batzuk esplikatu beharko dituzte zergatikan izan duten jarrera bat edo bestea, zergatikan ez dute bermatu hori edo zergatikan gauzatu egin duten eskuinaren gobernua edo zergatikan ez duten elkarrekin hitz egiten edo hori esplikatu beharko dute besteek, ez? Gu beti elkarrizketarako prest gaude. Elkarrizketarako prest eta soporatzen dut gobernu ezkertiar baten alde. Bai, noski. Hori da gure lehentasuna, lehenik eta behin. Gurea da, eskuina gobernura ez ailegatzea. Hori da argiena, ez? Baina gero, nola gauzatu hori, bide luze bat da. Elkarrizketarekin amaitzeko, ja eta etorkizunari begira, nola ikusten duzue alderdiaren egoera Nafarroan? Asko iraikitzeko daukagu, berriz ere, premiazkoa da jendearen konfiantza berreskuratzea, hori egiten da gauzak ongi egiten, nolabait, eta denok gaude bide hori hastear, ez? Modu batez edo beste hauteskundeak pasa dira, hauteskundeetan gertatu egin dena hor dago, ikasi egin dugu, autokritika egin dugu, hemendikan aurrera, nolabait, ikasi behar da gauzak nola egiten eta jendeari erakusten hemen dagoela proiektu bat.
Guk uste dugu, badagoela gizartearen sektore zabal bat, gertu dagoela. Eta gure jarrera gustatzen zaiela. Orokorrean jarrera politiko bat esan nahi dut. Eta horretan lan egin beharko dugu. Eta ekiditu beharko dugu, eman dugun ikuskizun kaltegarria. Eta orokorrean ez dut esaten bakarrik hemen, baizik eta orokorrean. Bueno, 4 urte luzerako ematen du. Bai, ni politikan sartu nintzen duela 4 urte eta ez dut denborarik izan arnaz hartzeko. Orduan, guretzat, 4 urte izatea hori da opari bat, Pentsatu beharko dugu, gauzatu beharko dugu, jarrera politiko bat erakutsi beharko dugu, eta aurrera. Ez dakizio zer gehitu nahi duzun? Ez, nik uste dut dena airean dagoela momentu horretan, eta ikusiko dugu gauzak nola garatzen diren, eta pixkanaka. Ongi, Eduardo, mila esker etortzeagatik. Ez horregatik, Eta zorte hon. Bai, mila esker. Mila esker.